Lehoia eta xagua. Aspaldi, animalita landare guztiak hitz egiten segitenean, urruneko oian batean, xagutxo bat bizi zen. Xagutxoa, egunero bere zulotxotik atea, eta janari bila bilatze zen. Baina zulotxotik ateatziak, arrisku handiak zitun, eta horregatik goizero zulotxotik atera aurretikan, ondo biratzezun alde bat eta beste. Egunero gauza berdina egitezun. Zulotxotik atea, alde batea biratu, gero bestea, eta inorretzi hola ikustekoan, ies egute zen. Egunero gauza berdina egitezun. Zulotxotik atea, alde batea biratu, bestea biratu, eta inor etzeonian, abiratze zen janari bila. Gure xagutxua, alaxe, jote zen egun guztia, janari bila eta bila. Ze beste iketekan, egitekoik. Goiz batean esnatu zanean, goze samorratzen zeonez, astu zitzaion, zulotxotik, ondo behiratzea. Eta zulotxotik atera, eta biratu gabe, abilatu zen, janari bila. Gure xagutxua lazai zebilen, bere janari bilketa horretan, baina etzan konturatu. Beste kaldia, norbait, zelatan zeukala. Bai, norbait, galanta, iletxua, hor zorrotzagen. Eta hau ere, oso gosetuta zeon. Lehoi jauna, egunero, eizaitea bilatze zen. Eta egun horretan osarre zeon, etzulako ez hartopatu. Gure xagutxuatiz, antxe zebilen, janaria bila. Eta gure lehoia, asarre. Lehoiak alako batean, usaituzu, xagutxuan usaina. Xagutxua, janari bila zebilen. Eta lehoia, somatu zunean xagua handik zeola. Zuaitzatian eskutatu. Eta antxigatu zen, lasai, itxoiten. Xaguak, janari bilketan jarraitzezun, eta etzan konturatu. Lehoia, mantxo gerturatzen ari zitzaioa. Xagutxua lazai zebilen, lehoia berriz, gozetuta. Eta mantxo, xagutxua konturatuka, bere atzian jarri, eta antxe harrapatu zuen gure xagutxua. Xagutxua, antxe geratu zen larri, ezin azkatu zer lehoian atzabarra. Galantak eta indartsuak zian. Xagutxuak lagundu. Esate zion lehoiari, mesedez askatzeko, beha etzala janari egokia egunaretan. Baina lehoiak aldiz, gozetuta omentzun da ez omentzun askatuko. Antxe jarrutu zian bilak, batek askatzeko, eta bestiak ez, esanian. Halako batean, xagutxuak esan zion, aizu lehoia, nin gauza, eskaxean naiz zure goxegolia esetzeko, baina, aizu, gauza bat ingo deu, tratu bat ingo deu. Azkatzen banazu, zindagizuk egunen batien dere laguntza berrabil baizu, zure laguntzean etorreko naizela. Lehoiak, ez zuen ondo blertzen. Xagutxua hain txikila izanikan, beha hain indartxu eta ondila izanik, nola lagunduko tezion egun horretan? Horregatik lehoiak, ez, gozetutan hau eta janegin gozetut. Mesedez, askatu benetan darizun. Laguntza beharrean zaudenian etorriko naizela, mesedez, txiki naiz, eskaitxa. Gure xagutxuak, behin da berriz erregutu zion lehoiari, askatzeko. Eta lehoiak egia izan da ikusita xagutxuaren piura. Hain kakanarro, hain iminu izan da, ez zula asko ikanazetuko, eta aldeitik utzi zion. Lehoia berare, beste alde batera juntzan ea zerbait gehiago eizatzezun. Eta onoraxe pasatu zian egunak, gure xagutxuak jarraitzezun bere zulotxotik atea, oain gontan bai, ondo behiratu, eta janari bila. Eta lehoia aldiz, ea zer izatu zezaken, egunero atzea eta aurre. Egun batean, oian aretan,
eskopeta eta tiro soinuak entzuntzien. Pum, pum, pum. Izan ere, oianean iztariak etorri zian, gure eta beste animali asko eizatzea lehoia tartean. Eta horregatikan, hantxe tiro soinuakin, hantxe beste tinbiti danbaka, bumbata, alako batian, gure xautxuak zerbait entzuntzun. Lagundu! Gure lehoia, iztariak prestatutako sare batian, harrapauta gatutan, eta hantxe zeon ez atzea eta ez aurrea, zintzilika zuaiz batetikan, lagundu! Eskian, xagutxuak berehala entzuntzun, lehoiaren laguntza deia. Eta zinere entzun bezala, hantxe abilatu zan korrika lehoiaren kana. Lehoia, ze pasatzen zizu? Ai, xagutxo, hemen txena harrapatuta, eiztarian sarian gehatu nahi zintzilik eta ezin nahi zemendik buitu. Laguntza beharran zaudela esango nuke? Bai, laguntza handia berko dut, baina zundula lagunduko jazu, zu hain txikila izanik. Bai, txikila bai, baina bizkora. Ea, loia. Gure iztariak, pasetu zen handikan, urrutuitikan, eta lehoia eta gure xagutxuak zerbait inbertzuan lehen baien. Ai, xagutxua! Baitu, batos eta historiak. Jam, pixka bat, jam. Geldi, honek. Xagutxua, bere hor txiki horiekin, lehoian saria. Buskatu zuen. Lehoia, salbu zeon azkenean, eta gure xagutxua ere. Pozik, azkenean lehoiari lagundu izan ziolako. Xagutxo, mila esker. Zutaz parra inun, baina ikusi dut, bai txikia, baina bizkorra zehala. Bai, lehoia, halaxe da, baina izu, gauza bat, oin obedeu bakoitza bere txea jutia, ze iztariak etorrikoia eta gu hemen harrapatuko gaituzte. Bai, xagutxo, bale, aio, urrun arte. Bai, aio. Eta gure lehoia eta xagutxuak, iztaria iritsi baino lehen, bakoitza bere txea juntzan. Handik aurrea, ez dakit, lagun izaten jarraitu zuen, kontua da, lehoiak xaguan laguntza bere izan zunean, jaso zula. Eta xaguak ikasizun, egunero zulotxotik ate aurretik, ondo behiratu behar dela. Eta alabasan edo ez dazan, sardadilak alabazan eta irten, Zarazko plazan. Aio.